jakin dugu azken egun hauetan egin dela akordio bat Madrilen UGT komisioan eta gobernuarekin bueno, igotzeko, osea, aurten bat eta erdi soldata eta gero urrengo urteetan igoko dela pues gutxi gora bera. Pues segun bueno, baditu kondizionante asko, baina 8etatik 9 terdi arte pues hor. Baina claro, inflazioa izanen da asko handiagoa. Orduan egin dugu lan bat pues kalkulatzeko, o sea, jartzeko dirua, euroak galdu dugun sea poder adquisitivo deitzen denarekin. Orduan, oso berezia dira datuak, oso, bueno, eta kezkagarriak ere, galdu dugu ditugun euroak. Adibide, hiru adibide dugu, ja, osea, soldata 20.000 eurokoa bada, galdu dira 27.000 euro. Adibide bat jartxagatik. Orduan, zer eskatzen dugu? Pues eskatzen dugu hemen bertan egitea zea negoziazioak eta erabakiak hartzea hemen, eta ez Madrilen hartzen diren erabaki guztiak gure kalterako dira normalean.